Beno, dakizuenez, gaur Santurtzin bildu gara, Asier Rodríguezen erregresio gradua salatzeko asmoz, entzutegi nazionalak, espetxetako tratamendu junten erabakiei musin eginez, Asier Rodríguez berrespetxeratzea erabaki du. Tamales, badirudi entzutegi nazionalarentzat hau dogma, jarrera hau dogma bilakatzen ari dela, hau azken finean presoei aplikatzen zaien salbuespeneko legediaren beste adibide bat baino ez dugu, baina beno, zeretik argi utzi nahi dugu eta argi geratu bedi zarek eragile eta agente politiko, sindikal, sozial eta nola ez herritarrekin lanean jarraituko duela presoen kolektiboari behingoz legedia arrunta aplikatu dakion. Hirugarren graduan, inongo arazorik gabe eta legeak dioen bideari jarraiki bilgizarteratze fasean aurrera eginez. Legea eskuan hartuta, Asierrek baldintza guztiak betetzen ditu hirugarren graduan egoteko. Zigorraren erdia baino gehiago beteak baititu. 2030. Urtean betetzen du zigorra osoki. Eta 13 urte daramatza espetxean. De manera que las corporaciones de Donostia, Legorreta y Oñati aprobaron declaraciones institucionales de rechazo a esta medida, esperemos también que la corporación de Santurtzi apruebe la misma declaración, mostrando claramente la preocupación por la situación creada con Asier.